Itzekin, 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 itzekin. Egunon, ibilbidearen erdia egin du korrikak. Atzo, anotz Arzantzan iritsi zen Ekuatorera. Baztan, Larrun, Sakana eta Lizarraldean ibili zen. Lizarran milaka pertsona batu ziren korrikara. Gauerdian, Arabako mendialdera pasa zen korrika. Trebinun izan da ordu txikitan eta Añanan esnatu da. Gaur goiza Gorbeialdean pasako du korrikak, Arratian, Eguerdian, Uribe eta Txorierdin arratsaldean eta iluntzean 7:30 aldera Bilbora iritsiko da, Bizkaiko hiriburura. Ari gara denon artean Donostiara gerturatzen. Bidean ikusiko dugu elkar. Egun ona izan.